argiztapenaren xedea bideokamerari aukeratutako planoa garbitasun osoz grabatzeko aukera eskaintzea da. Ez ahaztu baina, historio bakoitzak eta dekoratu bakoitzak bere argiztapena eskatzen dutela, baina horri buruz geroago mintzatuko gara. Orain, gure esperientzian oinarrituta, argiztatzeko oinarrizko tresnak aurkeztuko dizkizuegu. Ikus ditzagun. Ikusten ari zareten fokuek, kuartzozko lamparak erabiltzen dituzte, bosteun eta mila bat arteko lanparak. Proiektatzen duen argia, gogorra da, distantzia laburrera. Fokua dekoratuko edozein tokitan eroso kokatu alizateko izateko tripode bat erabiliko dugu. Eta jakina, lanean hasi aurretik dauzkagun fokuentzat ordezko lanpara batzuk izan behar ditugu eskura, bada espada. Argiztapen tresnak garestiak direnez, irudimenaz baliatzea gomendatzen dizuegu. Dekoratuak eskaintzen dituen aukera guztiak erabilditza zuen, guztuko argiztapena antolatzeko. Argiztapena lehuntzeko islatzaileak erabiltzen dira. Islatzaileak, panel zuriak, paperez estalitako gainazalak, oial metalizatuak eta horrelakoak, fokuen argi gogorra errebotatzeko erabiltzen dira. Errebotatutako argia lehunagoa izaten da. Argi gogorra lehuntzeko, landare papera eta gasak bezalako argi barreiatzaileak ere erabildaitezke. Barreiatzaile horiek fokuaren aurrean kokatzen dira haren argi izpi guztiek zeharkatzeko moduan. Zelofanaren antzekoak diren eta gelatina izenez ezagutzen diren materialak, fokuen argiaren kolorea aldatzeko erabiltzen dira. Errolu handietan saltzen dira gelatinak. Gelatinak fokuen aurrean kokatzen dira, haien argi sorta osoa iragazteko moduko tamainako zatiak egin eta gero. Gazak, landare paperak edo gelatinak, fokuari lotzeko tresnarik egokienak, matxardak dira. Zurezko matxardak. Plastikozkoak urtu egiten baitira fokuen berotasunean. Atalaren hasieran esan dugu, ez ditugula baztertu behar dekoratuak berak eskaintzen dizkigun aukerak argi iturri txikiak sortzeko. Esaterako, logela edo egongela handi batean grabatu behar badugu, gertadaki guke ez izatea eremu guzti guztia argistatzeko adina argi. Baina logelako maitxoen gainean edo egongelako pare bat txokotan etxeko lanpara txiki batzuk kokatzen baditugu, arazoa konpondezak egu. Beraz, bombilak, bombila zorroak eta larakoak ere argistatzeko tresneriaren zerrendan kokatuko ditugu maukak, entxufedun koneksio blokeak eta konektoreak ere beharrezkoak dira gure tresneriaren artean. Hori bai, kontuan izan, dauzkagun tresnekin bat etorri behar dutela. Paper beltza, gauzak biltzeko erabiltzen dena, oso egokia da dekoratura sartzen den argiari bidea mozteko, edo atsegin ez ditugun argi distirak amatatzeko paper beltza oial beltz batez ordezka dezakegu. Batzuetan gerta daiteke, denboraldi bat piztuta daraman foku bat leku aldatu behar dela edo hegaltxoak mugitu behar zaizkiola. Horrelakoetarako komenida eskularru lodi batzuk izatea eskura. Izan ere, fokuak berotu egiten dira, ederki berotu ere. Bukatzeko gogoratu tresnak ez direla betiko eta gutxien espero dugunean matxuratzen direla. Horregatik, hainbat erreminta alboan izateak ustekabei soluzioa ematen lagunduko digu. Ongi isolatutako guraizeak. Aliketa txiki bat hori ere ongi isolatua. Gure tresnen torloiuak eta azkoinak lotzeko edo askatzeko giltza sorta. Hainbat zabalerako eta erabiletarako zinta itxaskorrak. Hori ez guztiez gain, linterna bat eta harentzako pilak eramango ditugu, argindarrak utxe egiten badigu grabazio erdian ilunpean ez gelditzeko. Eta jakina, biurkin sorta ahalik eta osoena. Eta argiztatzeko tresna ez aipatutako tresna eta erreminta guztiak non eta nola eraman ere pentsatu behar dugu. Horretarako, kirol poltsa bat eskura dezazuen proposatzen dizuet. Kirol poltsak malguak izaten dira eta eramateko erosoak.